Kaixo entzule, Alberto Matxain naiz eta Radio Venceremos podcasta entzuten ari zara. Zenbait gozegrebari eskainitako seriaren 3. saioa da hau. Gaur, Euskal Presoen borrokaldi batzuri buruz ariko naiz. Ez dut kolektiboaren ibilbidearen sintesi bat egingo. Azken 60 urteotan Euskal Presoek bizitakoak, borrokatutakoak eta bai, sufritutakoak askorako ematen duelako. 2018 arte, gobernu ezberdinen espetxe politikaren helburu nagusia kolektiboa zatitzea izan zen, ezker abertzalearengan zatiketa eragiteko helburuarekin. Frantziar gobernua presoak 2018an hurbiltzen hasi zen, eta Espainiarrak 2020ko udazkenean. Prozesua 2023ko martxo arte luzatu zen. Orduan amaitu zen Euskal Preso politikoen sakabanaketa, 35 urtez kolektiboaren kontra aplikatutako politikaren funtsezko elementua. Kolektiboaren kontrako espetxe politika honen ondorioz, azken 4 hamarkadetan 36 izan dira hildako presoak, eta espetxeratuak izan baino lehenxeago, 2 pertsonek bere burua hil zuten. Lehen esan bezala, gobernu ezberdinek dispertsio politika 35 urte luzatu dute, eta urruntzeak 16 senide hil eta 100 zauritu ditu. Eta espetxe aldi luzeek preso askoren osasun fisikoa eta mentala urratu dituzte. Baina espetxe politikak ez zuen bere helburua lortu. Kolektiboak hamarkadetan zehar eutsi dio zatiketara bideratuta zegoen estatu estrategiari. Berau osatu duten eta oraindik osatzen duten kideen fideltasuna eta eskuzabaltasuna epikoak dira. Estatuaren estrategiari aurre egitearekin batera, gatazkaren aurreko fasean kolektiboak 2 helburu orokor izan zituen. Bizi baldintzen hobekuntza eta ezker abertzalearen borrokari bere ekarpena egitea. Borrokaldien gehienak espetxetako bizi baldintzekin lotuta egon baziren ere, momentu puntualetan ezker abertzalearen estrategia elikatu eta kaleko dinamikak bultzatzeko egin zituzten, hauteskunde kanpainetan adibidez. Izan ziren ere bakarkako gozegreba ugari, bakarrik zeuden presoek haien espetxe egoeraren aurrean egindakoak, edo Frantziar estatuan kondena amaitu ostean mugan entregatuak izan behar zirenean, gero ikusiko dugun bezala. Kolektiboaren historia luzean ez da Euskal Presorik hil gozegreba baten ondorioz. Arrazoia sinplea da, erakundeak ez zuen martirioaren aukera ongi ikusi. Borroka armatuaren amaierak eta ezker abertzalearen estrategia aldaketak kolektiboa bere ildoa berritzea eraman zuten. Fase berrian, batasunetik, estrategia berriari bere ekarpen politikoa egin eta kidegoaren euskal herriratzea eta kaleratzea azkartzeko helburuekin. Ildoaren berritze honetan, borrokaldiek beste tresna batzuei bide eman zieten, eta hala ere ez da erraza izaten ari. Lehen, Alderdi Popularra gobernuan egon zen bitartean atea erabat itxita egon zelako, eta orain presoak egiten ari diren bide legala trabaz beteta dagoelako. Estrategia aldaketaren ostean, presoek bide egiteko aukera berriak sortu ziren, herri mobilizazioari esker, presoen eta konponbidearen esparruetan lortutako adostasun zabalei esker, 2008an eskuina gobernutik bota izanari esker, eta Euskal Herria Bilduk Madrilen eduki duen eragiteko gaitasunari esker. Eta fase berrian ere, kolektiboak ezker abertzalearen ildoa elikatzen jarraitu du. Kolektiboaren historian eta borroketan sakontzeko interesa duenari 2 liburu gomendatzen dizkiot. Burdinen arteko herria eta Carlos Trenorrek Euskal Memoriarentzat idatzitako Euskal Disidentzia, Errepresioa eta Espetxea. Eta entzule, berriro ere gonbidatu nahi zaitut zure auzo edo herriko preso hoiei galdetzera. Ez galdu aukera. Hau da ene etxea, hau da ene aurkia, hau da ene oe, hau da ene ondasun guztia, bakar daude eta isiltasuna, hau da ene jabego, bakarra. Aipatuko dudan lehen borrokaldia Soriakoa izango da.
1977ko amaieran, amnistiaren lege baten bidez, euskal preso politiko guztiak aske gelditu ziren. Handik aste gutxitara, espetxeak berriz betetzen hasi ziren. Hurrengo urtean zehar, 500-tik gora atxiloketa izan ziren, eta urte amaierarako 105 ziren euskal presoak. Amnistia onartu eta urtebetera, Hego Euskal Herriko eta Burgosko espetxetan zeuden euskal presoak Soriako kartzelara mugitu zituzten, ihesaldi bat ekiditeko ustezko helburuarekin. Carlos Trenorren arabera, arrazoi politikoak zeuden leku aldatzearen atzean. Soriako espetxea disuasio eredu izango zen, eta bestalde, Euskal Herriarekiko zilborrestea moztu nahi zuten. Presoak hemengo espetxeetan egonda, haien inguruan zuten eragin politiko eta soziala handia baitzen. Sorian erregimena oso gogorra zen, eta gainera, Euskal Herrian ordena publikoaz arduratzen zen Polizia Nazionalaren konpainia berezia espetxe barruan zegoen. Hain zuzen ere, manifestazioak tiroka erreprimitu hildakoak eragiten zituena eta azken Sanferminak zapuztu eta German Rodriguez hil zuena. Konpainia berezi honen presentziak eragin zuen tentsio handiena. Presoak Soriako erregimenari aurre egiteko antolatu ziren, polimiliak alde batetik eta miliak eta autonomoak beste alde batetik. Horaz izen antolatzen, gerora euskal preso politikoen kolektiboa izenarekin ezagun egingo zena. Zuzendaritzarekin bizi baldintza hobeak negoziatzen saiatu ziren eta eskakizun zerrenda bat luzatu zioten, baina alperrik. Ondorioz, 1979ko urtarrila amaieran 101 presok gose greba mugagabea abiatu zuten. Aldarrikapen zerrendan amnistia orokorra eta Frantziar estatuko errefuxiatuekiko elkartasuna gehitu zituzten. Gose grebak 35 egun iraun zuen eta preso batzuek aurreko hilabetetan barau gehiago egin zituztenez, egoera larrian izan ziren. Juan Jose Erregoren egoera hain izan zen muturrekoa aske utzi zutela espetxe barruan hil ez edin. Borrokaldi honen baitan, azken egunetan, 50 presok zainak moztu zituzten. Galeriako pasabideak odolez tintatu ziren eta 20 minutu igaro zituzten mediku harretarik gabe, odol usten, aldarrikapenak euren odolaz paretetan idazten eta oihukatzen. Borrokaldia oso gogorra izan zen, Soriakoa salbuespen bat da kolektiboaren historian. Presoek zenbait hobekuntza lortu zituzten, baina ez zuten lortu polizia espetxetik ateratzea. Gainera, borrokaldiari amaiera eman eta 2 egunetara, dozenaka poliziak laugarren galeriako 20 euskal presoi sekulako jipoia eman zieten. Hurrengo asteetan, beste espetxe batzuetatik ekarritako zenbait preso ere jipoitu zituzten. Honekin batera, polizia gauean kontaketa bortitzak egiten hasi zen, presoak mehatxatuz eta haien ondasun urriak txikituz, eta presoak bisitak baino lehen biluztarazten saiatu zen. Hauek biluzteari uko egin zioten eta bisitarik gabe gelditzen hasi ziren. Egoera honen aurrean, kanpoan mobilizazio handiak izan ziren. Azkenik, 1979ko uztailan, gose greba amaitu eta 4 hilabetetara, senideek espetxeatarian eserialdia egin zuten eta zibilez jantzitako polizia batzuek komunikatu zieten poliziaren konpainia berezia espetxetik atera zutela. Presoen bizi baldintzek gogorrak izaten jarraitu zuten eta istiluen kontrako polizia miaketak egitera sartzen jarraitu bazuen ere, ez zegoen une oro espetxe barruan eta honek presioa zertxobait apaldu zuen. Eta hala ere, urtebete beranduago 21 preso jipoitu eta haietako 8 larriki zauritu zituzten. Gabon ama bihitz bakarrik euri emateko berri hon bat bukatzen gure gau iluna laizter nauzu anaien
5 urte beranduago, Herrera de la Manchan, euskal presoek borrokaldi aipagarria garatu zuten. Ez zen gose greba bat izan, baina salbuespen bat egitea merezi du. Itzuliz, lengo kalegetan, borroka. 1983ko udazkenean, 260 euskal preso Herrera de la Manchako espetxera eraman zituzten. Erregimena ia militarra zen. Urte pare bat lehenago, bertako bizi baldintzei aurre eginez, gose greba luze baten ondorioz hil zen Juan Jose Crespo Galende PCRko kidea. Edozein unetan formatzeko agintzen zieten, bisitetarako sekulako zailtasunak jarri zizkieten, baita abokatuei ere, eta bisak ukatu zizkieten. Gehienez, gutun bat bidali zezaketen astean, gehienez horri batekoa, soilik lehen graduko senide bati. Debekatuta zuten leihotik leihora hitz egitea, kantatzea, musika tresnak jotzea edo irratia aurikularrik gabe entzutea, eta ziegan gehienez 5 liburu eduki zitzaketen. Presoak maiz zigortzen zituzten, askotan arrazoirik gabe. Gure aberrian sufritu dut. Bertan zeuden presoek erregimen horren kontra borrokatu behar zirela ikusi zuten. Haien artean, baziren puertotik eramandakoak, baragualdi luzeetan esperientzia zutenak. Puertoko gose greba haiek gogorrak izan ziren, baina ez ziren eraginkorrak izan. Esperientzia haietan oinarrituta, Herreran zeuden presoek baraurik ez egitea erabaki zuten. Ezean ez naiz erori. Bi modulu ezberdinetan banatuta zeudenez, asteak eman zituzten zer egin erabakitzen, eta baloratu zituzten borroka mota bakoitzaren eraginkortasuna, haietako bakoitza kanpoan piztu zezakeen elkartasun maila eta administrazioak emango zuen erantzuna. Horrela, ziegetatik ez ateratzea, agindu oro desobeditzea eta komunikazio greba egitea erabaki zuten. Hau da, gutunei, telefono deiei eta bisitei uko egitea, kanpokoekin eta senideekin harreman oro etetea alegia. Borrokaldiak 10 hilabete iraun zuen eta gogorra izan zen preso eta senideentzat. Elkarren berri izan gabeko hilabeteen ondorioz, zenbait bikote harreman oztu eta eten ziren. Kanpoan, hasieran borrokaldia seniden esparrutik haratago gutxi zabaldu bazen ere, hasi eta urte erdira 3000 pertsona espetxearen aurrean bildu ziren, presoi elkartasuna adierazteko helburuarekin. Oiu egin dezaten denok batera. Espetxeak presoak masiboki zigortu zituen, banatzen zituen otorduak eta ekonomatoan salgai zeuden produktuak murriztu zituen, eta protesta mugitzen ari ziren presoak ziegaz edota moduluz aldatu zituen. Hilabeteak pasatu ahala, preso batzuek ziegatik ez ateratzea akusatzen hasi ziren, eta medikuak hala aholkatuta eta beste kideen adostasunarekin, egunero patiora ordu bat ateratzen hasi ziren, horrek miaketa onartzea inplikatzen bazuen ere. Udan, preso guztiek patio ordu hura aprobetxatzea erabaki zuten. Protesta gogortzeko, denak une berean ziegetako metalezko ateak kolpatzen hasi ziren, sekulako iskanbila montatuz. Hasieran egunez egiten zuten, eta aurrerago gauez eta orduro egiten hasi ziren. Kartzeleroen eta espetxe ondoan bizi ziren kartzelero eta senideen loan eta egoera psikologikoan eragin zuten, eta honek borrokaldiaren erresoluzioa azkartu zuen. Espetxeko zuzendariak presoen ordezkariak deitu zituen, eta zenbait egun luzatu ziren negoziazio batzuen ostean, presoek haien aldarrikapenetako asko lortu zituzten, baita konfiantza eta autoestima txute bat ere. Puerton gose greba luzeen bidez lortu ez zutena lortu zuten. Borrokaren bidez garaipenak lortu zitezkeen. Kanpoan gauza asko ari da gertatzen. Etzaia beti bezala Herrerako borrokaldia amaitu eta 2 urte beranduago, Espainiar gobernuak euskal presoak sakabanatzen hasi zen. Dispertsioa 1987 hasieran martxan jarri zen. Ordurako, 10 preso espetxe ezberdinetan zeuden eta hurrengo hilabeteetan kolektiboaren gehiena Espainiar estatuko espetxeetan barreiatu zuten, talde txikitan edo bakartuta. Neurriak berehalako erantzuna izan zuen eta dispertsatutako kideek gose grebak, zenbait hilabete iraun zuen txapeoa eta bestelako borrokak garatu zituzten. Etak eta Espainiar gobernuak Algerren negoziazio prozesua garatu zuten bitartean dispertsio prozesua moteldu zen, baina negoziazioak amaituta presoen sakabanaketa orokortu zen. 10 urte gartzelan, legia zure auka daukazu, 10 urte gartzelan.
Grapo eta PCR-ko militanteekin alderatuta, kolektiboko kideek oso bestelako analisia egin zuten. Ez baitzen gauza bera espetxe erregimen bati aurre egitea edo bi erakunde armaturen kontrako estatu erabaki estrategiko bati aurre egitea. Eta horixe zen dispertsioa, estatu erabaki bat bi erakunderen katebegia ahulena ziren presoak zatitzeko, kanpoan zatiketa edo behintzat higadura eragiteko helburuarekin. Gainera, dispertsioak EAJaren babes aktiboarekin kontatzen zuen eta ondorioz Euskal Herrian gehiengo politiko garbi baten babesa zuen. Hau dela eta, Euskal presoek eta ezker abertzaleak borroka beste era batera planteatu zuten, eta ez irabaziala hil terminoetan, Grapok eta PCRek egin zuten bezala. Burdinen arteko herria liburuak horrela azaltzen du. Gakoa zen nolatan berregituratu kolektiboa, nola bermatu eztabaidarako tresnak, nazio askapenerako mugimendurako ekarpenak zein parametrotan egin, eta hau guztia borrokaren fruitua ziren bizi baldintza eta eskubideen defentsan edota kideen arteko barne elkartasun arloan milimetro bakar bat ere atzera egin gabe. Hortaz, askotan lortu ez bazen ere, higadura itzelekoa zekarren etengabeko enfrentamenduetan ez erortzea erabaki zuen kolektiboak. Torturari aurre egiteko, Euskal presoek gose greba baliatu zuten. Mila 1984an, autoritate frantsesek lehen aldiz, kondena bukatu zuen preso bat entregatu zuten estradizio eskaerarik izan ezarren. Jose Domingo Aizpuruak sekulako torturak jasan zituen Guardia Zibilaren eskuetan. Xavier Makazagak Manual del Torturador Español liburuan azaltzen duenez, aurrerantzean Frantzian kondena betetzen ari ziren militanteentzat kondena amaiera pozteko arrazoia izan behar zuena, egoera angustioso bat bilakatu zen torturatuak izateko aukeraren aurrean. Egoera horretan zeuden presoak gose grebak egiten hasi ziren, entrega egunean ahulegi egon eta Guardia Zibilak torturatu ez zitzan. Eta hala ere, entrega ostean Guardia Zibilak torturatzen jarraitu zuen. Kuarteleko infernua ekiditeko helburuarekin, Luis Irureta Goiena Tolosarrak gose greba egin zuen, baina entregatua izan zen eta tortura latzak jasan zituen. Iñaki Olaskoagak gose greba luzeagoa egin zuen, eta azken egunetan egarri greba ere egin zuen. Guardia Zibilaren eskuetan zegoela eduki zuen takikardiak torturatua ez izatea ekarri zion. Josu Arkauzek 34 eguneko gose greba egin zuen eta azken 4 egunetan egarri greba ere egin zuen, baina entregatua izan ostean bortizki torturatua izan zen. Baltasar Garzón epailak Arkauzen testigantzari entzungor egin zion eta espetxera bidali zuen. Hurrengo urteetan entregatuak izan ziren militanteak gose greba luzeak egin zituzten torturari aurre egiteko. 1988an Josu Beaumontek 41 eguneko gose greba egin zuen. 1989an Juan Carlos Estebezek 48 eguneko baragoa egin zuen eta azken egunetan egarri greba gehitu zion. Pilar Mondragonek 46koa egin zuen, Alberto López de la Cayek 40koa. Iratxe Sorzabalek, Txema Olabarrietak, Serafín Blancok, Xavier Iribarrenek, Txuma Altablek, Kepa Garmendiak, Josetxo Arizpurenek eta hilberri den Iñaki López de Bergarak gose greba luzeak egin zituzten. Kasu batzutan, azken egunetan egarri greba ere eginez. Jose Domingo Aizpuruaren lehen entregartatik Europar Kontseiluaren torturaren prebentziorako batzordeak gaiari jarraipen estua egin zion. Gose greba luzeei esker, frantziar pertsonalitateek eta giza eskubideen aldeko erakundeek gertatzen ari zena ezagutu zuten.
Guardia Zibilak torturatu ostean Garzonek Josu Arkauz espetxeratu zuenean, torturaren prebentziorako batzordeak euskal presoari bisita egin zion, eta atxilotu zuten Guardia Zibilekin ere egon zen. Xabier Makazagaren arabera, batzordeak txosten gogorra idatzi zuen eta oso garrantzitsua izango zen urgentzia bidezko entrega haiekin amaitzeko. Gainera, 1989an, Josu Arkauz entregatua izan eta 3 urtetara, Nazio Batuen erakundearen torturaren aurkako batzordeak Frantziar estatua kondenatu zuen, torturaren kontrako konbentzioaren 3. artikulua urratzeagatik. Eta zer dio 3. artikuluak? Inorez dela espulsatua izango tortura praktikatzearen susmagarri den estatu batera. Eta bai, 1989an, Nazio Batuen erakundearen torturaren aurkako batzordearentzat arrazoiak zeuden pentsatzeko Espainiar estatuak tortura praktikatzen zuela. Makazagak ondorioztatzen du sententzia honen ondorioz, Frantziak Espainia presionatu zuela aurrerantzean entregatuko zituen euskal presoak torturatu ez zitzan. Lizarra Garazia amaierako gose greba kolektiboa gogoratzeko beste borrokaldi bat da. Mila 1998ko irailean sinatu ziren Lizarra Garaziko akordioak. Sekulako ilusioa eragin zuten euskal jendartearen gehiengo zabalean, baina urtebete beranduago, 1989ko amaieran, prozesuak ez zuen esperotako fruiturik eman eta kolektiboak bere ekarpena egin nahi izan zuen gose greba orokor eta mugagabe bat martxan jarriz. Presoen askatasuna aldarrikatzen zuen Euskal Herriaren nazio eraikuntza prozesuan parte hartzeko, eta hori lortu bitartean, presoen eskubideak errespetatzea aldarrikatzen zuen. Hau da, dispertsioa amaitzea, izaera politikoa aitortzea, larriki gaixorik zeuden presoak askatzea, baldintzapeko askatasuna ematea legez baldintzak betetzen zituzten presoei eta estradizioak eta entregak geldiaraztea. Kolektiboak gose greba abiatu eta aste batzutara eta 14 hilabetez luzatu zen suetena amaitutzat eman zuen, EAJ-ari eta EAri sinatutako hitzarmena bete ez izana leporatuta. Askatasuna izea, baina hori norkulartaraz. Borrokaldiak kolpe edo txanda ezberdinak izan zituen eta 6 bat hilabetez luzatu zen, 2000 urteko ekainera arte. 302 presok parte hartu zuten eta gose greba oso luzeak egin zituzten. 17 presok 40 egun baino gehiagoko barauak egin zituzten. Haien artean, Josetxo Arizkurin eta Daniel Dergi haien indarren mugaraino iritsi ziren, 56 eta 63 eguneko barauak eginez. 73 presok 30 egunetik 40 egun arteko gose grebak egin zituzten, eta 145ek 20 eta 30 egun bitarte. 2000 urteko maiatzaren amaieran, presoen alde egin zen manifestazio nazionalean jakinarazi zuten presok borrokaldia utziko zutela eta jendarteari lekuko hartzeko eskatzen ziotela. Euskal presoen gose grebei buruz ari garela, Iñaki de Juanaren azken borrokaldiak aipatu behar ditut. Preso donostiarrak muturreko gose grebekin erantzun zion jasan zuen muturreko jazarpenari. Maite duzun herria, atzean utzi beharra. 2004ko urrian ateratzekoa zen de Juana, legez egozkion zigor beherapenak aplikatuta. Baina sekulako operazio politiko-mediatikoa montatu zuten kaleratzea eragozteko eta Audientzia Nazionalak erredentzioetako batzuk baliogabetu zituen, bere kaleratzea 2005ko otsaila arte atzeratuz. Kapitulu asko edukiko zuen amesgaizto baten hasiera izan zen. 2004ko abenduan, 18 urte preso zeramatzan Iñaki de Juanak garan 2 artikulu argitaratu zituen. 2 hilabete gelditzen zitzaizkion aske gelditzeko, eta 2 artikulu hoiengatik Grande Marlaska epaileak espetxe prebentiboa agindu zuen de Juanarentzat, erakunde armatuko kide izatea eta mehatxu terroristak leporatuta.
Garai hartan, Arnaldo Otegik eta Jesus Egigurenek Txillarre baserrian abiatutako elkarrizketa prozesua nahiko aurreratuta zegoen. 2005ko udaberrian Etak eta Espainiar gobernuak lehen kontaktuak eduki zituzten eta Etak 2006ko martxoan suetena iragarri zuen. 2004ko urrian libre gelditzekoa zen Iñaki de Juanak preso jarraitzen zuen. 2006ko ekainan, suetenaren 3. hilabetean, fiskaltzak 96 urteko espetxe zigorra eskatu zuen de Juanarentzat, eta honek 2006ko abuztuan gose greba abiatu zuen. 52 egun zeramatzala, Audientzia Nazionalak bere borondatearen kontra elikatzeko agindu zuen. Urrian, gose grebaren 73. egunean, de Juanak borrokaldia utzi zuen, eta azaroan, Etaren suetenak indarrean 6 hilabete zeramatzala, 12 urte terdiko kondena jaso zuen. 2 hilabeteko gose greba amaitu eta aste gutxitara, de Juanak berriz barau mugagabea abiatu zuen. Euskal Herrian mobilizazioak orokortzen ziren bitartean, preso donostiarra ospitaleratua izan zen eta berriro ere indarrez elikatu zuten. Bigarren gose grebaren 82. egunean, The Times egunkari britainiarrak de Juanari egindako elkarrizketa argitaratu zuen. Asko gogoratuko ditugu argitaratu zituen argazkiak, ospitaleko ohean agertzen zen, kaltzontziotan, nabarmen argalduta, bere borondatearen kontra jarritako sonda sudurrean eta hankak eta besoak lotuta. 2007ko otsailean, 100 egun inguru gose greban zeramatzala, Auzitegi Gorenak kondena 12 urte terditik 3 urtetara murriztu zion. Honen aurrean, de Juanak adierazi zuen baraua kaleratu arte mantenduko zuela. Martxoan, gose grebaren 115. egunean, Barne Ministeritzak espetxe arindua eman zion. Egun hartan bertan, de Juanak borrokaldia amaitutzat eman zuen eta hurrengo 3 hilabeteetan etxean preso egon zen. 2007ko ekainan, Etak 15 hilabetez luzatu zen suetena amaitutzat eman zuen. Hurrengo egunean, de Juanari alta eman zioten eta berriz espetxeratua izan zen azken kondenatik gelditzen zitzaiona bete arte. Baina 2008ko uztailean, de Juanari libre gelditzeko aste gutxi falta zitzaizkiola, Alderdi Popularra, zenbait komunikabide Espainiar eta zenbait biktima elkarte bazterrak nahasten hasi ziren eta Espainiako fiskaltzak preso donostiarraren emaztearen etxea enbargatzeko eskatu zuen. Egoera honen aurrean, de Juanak berriz gose greba mugagabeari ekin zion. Abuztuaren 2an, Iñaki de Juana aske gelditu zen. Bere ongietorrian irakurri zuten gutun bat zela eta Audientzia Nazionalak terrorismoa goratzea leporatu zion eta bere espetxeratzea agindu zuen. Iñaki de Juanak ihes egin zuen eta geroztik erbestean dago. Begiratu atzea hortzi mugak suta gure begie zeruta begiratu maitea amildegi ertza. Gose greba haietan, Iñaki de Juanak denera ia 200 barau egun egin zituen. Bigarrena, 115 egunekoa, kolektiboko kide batek egindako gose grebarik luzeena izan zen. Saio honi amaiera emateko, desente laburragoa izan zen borrokaldi bat gogoratuko dut. Izarrura zure begitan piztu. Guardia Zibilak Josu Uribe Etxeberria Arrasatearra 1987an atxilotu zuen. Gogor torturatu ostean espetxeratu zuten. 2005an espetxean 8 urte zeramatzala giltzurruneko kantzerra detektatu zioten, baina baldintzapeko askatasuna ukatu zioten. Malkoa esker orain itxasoa gara. 7 urte beranduago, 2012ko abuztuaren batean, Josu Uribe Etxeberria Leongo espetxetik Donostia ospitalera eraman zuten metastasia zuen kantzerra tratatzeko. Uribe Etxeberria fase terminalean zegoen, medikuek 10 hilabeteko bizitza itxaropena eman zioten. Astebete beranduago, bere vigilantziaz arduratzen ziren ertzainen partetik abusuak eta senideekiko jazarpena pairatu ostean, mediku frogak egiteari uko egin eta gose greba mugagabea abiatu zuen, bere askatasuna eta tratu duina aldarrikatuz.
Hurrengo egunetan 500 bat presok baraua abiatu zuten eta baraua egin ez zuten askok beste protesta batzuk garatu zituzten. Kanpoan, herrirak antolatuta, 12 pertsona Donostia ospitalaren aurrean gose-greban jarri ziren. Kolektiboaren erantzun espontaneo eta masiboak balio politiko handia eduki zuen, hamarkadetan zehar bere zatik eta helburu zuten politiken porrota berretsi zuelako. Erditu da gure ordua heldu da. Abuztuaren 22an, gose-grebaren 15. egunean, Josu Uribe Etxeberriak protesta utzi zuen. Berarekin batera, gose-greban zeuden preso gehienek gauza bera egin zuten. Abuztuaren 30ean, arrazoi humanitarioak argudiatuz, epaiak aske uztearen alde egin zuen, eta irailaren 9ean Audientzia Nazionalak baldintzapeko askatasuna berretsi zuen. 2014ko apirilean, Audientzia Nazionalean bideokonferentzia bidez deklaratu behar izan zuen. 1986an izan zen ekintza batengatik, eta epaileak etxean preso mantentzea erabaki zuen. 2 hilabete terdi beranduago, berriz baldintzapeko askatasunean utzi zuten, baina fiskaltzako 29 urteko espetxe zigorra eskatu zuen bere azken hilabeteak bizitzen ari zen militantearentzat. Azkenik, 2015ko urtarrilean, kantzerrak Josu Uribe Etxeberria hil zuen. AVT eta Dignidad y Justiziako presidenteak kexatu ziren. Haien ustez, Arrasateko presoak denbora gehiegi eman zuen kalean, eta haiengatik balitz Uribe Etxeberria preso mantenduko zuten soilik hil aurreko egunetan askatzeko. Galdetu inoiz zer galdu genuen, negar egin genuenean. Malkoa esker, orain itxasoa gara. Itxasoa gara. Beno entzule, honaino iritsi da gaurko saioa. Hurrengoa, serieko azkena, preso politiko palestinarren borrokei buruz izango da. Saio honetan Sarriren letrak entzun ditugu, Einaute Lorrietaren besamotzaren besoa eta Mila modu talde oinatiarraren hau da ene ondasun guztia abestietan. Entzun ditugu ere Xabier Leteren presoaren eskutitza, Alex Xarduik abestua, EH Sukarraren 10 urte kartzelan, Zutagarren gau iluna amaitu da, Ertzainaken 574, etzakiten urrun izan arren, eta orain amaitzeko Deabruak telatuetan Tolosarren zuentzat. Izarkada beroena. Eskerrak eman nahi dizkietan Jon eta Begotxuri, kafe hartan emandako azalpenengatik eta kontatutako batailitengatik. Mila esker kurikari, ni aguantatzeagatik, mila esker ere ahotsari, podcastaren saioak haien webgunean argitaratu eta zabaltzeagatik, eta mila esker zuri entzule hor egoteagatik. Espero dut interesgarria iruditu izana, ongi izan eta hurren arte. Zuentzat ez da filmerik eginen, telebistarik izanen, isiltasuna, itxukeria eta egurra besterik ez. Dena den, denborak, bakoitza bere lekuan ipintzen omen du, ipintzen omen du. Zuentzat da gure kantu hau, zuentzat da gure oiu hau, zuentzat da gure kantu hau,
zuentzat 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 Radio Venceremos rompiendo cercos.